Leku B, Arkote, Luchana B, Deusto y Getxo, cojan esta txa. Egunez itzalak lotan daude, gauez aizearekin dantzaien dute, beraien itzaletan murgiltzen nintzen, barruan eramana isladatuz. Aizearen astindutan askatuz, gorputz libre bat bilakatuz. Kriseilu baten argitzalpean, gorputzen itzalekin jolasean, gorputz libren dantza leunetan, mugarik gabeko mugimendutan. Danbor soinuek eraman ninduten, ondar goxo haietan galtzera, haizearen leunkadak sentitzera, barneratzean aldentzera. Aizearen astindutan askatuz, gorputz libre bat bilakatuz. Kriseilu baten argitzalpean, gorputzen itzalekin jolasean, gorputz libren dantza leunetan, mugarik gabeko mugimendutan. Kriseilu baten argitzalpean, gorputzen itzalekin jolasean, gorputz libren dantza leunetan, mugarik gabeko mugimendutan. Aizearen astindutan askatuz, gorputz libre bat bilakatuz. Kriseilu baten argitzalpean, gorputzen itzalekin jolasean, gorputz libren dantza leunetan, mugarik gabeko mugimendutan. Kriseilu baten argitzalpean, gorputzen itzalekin jolasean, gorputz libren dantza leunetan, mugarik gabeko mugimendutan. Kriseilu baten argitzalpean, gorputzen itzalekin jolasean, gorputz libren dantza leunetan, mugarik gabeko mugimendutan.
Tripulaciones de la siguiente tanda, salida. Rengo txandako tripulazioak mesedez irtenara itsasoko ama lehen kaletik. Lutxana bigarrenetik, Portugalete da hirugarrenetik, Ondarru A laugarrenetik, Bermeo bosgarrenetik eta Gorpua seigarrenetik. Hogei segundu. Aurreko txandako ziagoako denborak, Kaiku B, 3:22, Arkote, 3:39, Lutxana B, Deustu, 4:05, Getxo, 4:26, Kaiku B, 3:22, Arkote, 3:39, Deustu, 4:05, Getxo, 4:36. Aurreko txandako azkenengo denbora, Kaiku B, 5:47, 5:58, Arkote, 6:19, 6:19, Deustu, 6:48, 6:48, Getxo, 6:23, 7:23, 47. Joan naiz zauritan dei begira, ta zondoan ez zaitu jada. Nire negarrako iesek baitiran, sentitzen naiz azken bola bontan. Zure laztanak Espainiatik gaina, oraintxe beste baten gandira. Zure jolasak irrikata naia, zure berotasunaren dirdira. Zunun ote zaren galdetzen dut ozen gelan. Zeloak inbidiak eta malkotan murgilduta. Zugabe burua doak iturrun zeru mugan. Zeloak inbidiak eta malkotan murgilduta. Milaka zatitan eindako ilusioen amaiera, suntsi ezina denaren ustean. Joan naiz zauritan dei begira, ta zondoan ez zaitu jada. Nire negarrako iesek baitiran, sentitzen naiz azken bola bontan. Zunun ote zaren galdetzen dut ozen gelan. Zeloak inbidiak eta malkotan murgilduta. Zugabe burua doak iturrun zeru mugan. Zeloak inbidiak eta malkotan murgilduta. Zugabe. Ziagoako denborak, itsasoko ama A, 3:14, Lutxana, 3:21, 3:21, Portugalete A, 3:08, 3:08, Ondarru A, 3:18, 3:38, Bermeo, 3:46, 3:56,
jaikua 3:15, 3:15. Atzekaldean da ateratzeko beldur da, beldur ezenikoa, aspaldian zestu ez duen obra honetan. Izpitzik-itzikiren bat agertuz doa gaurkoan, poztasun handi batek bezarkatzen nau.
Ziabogako denbora. Getxo, 3:13. 3:13. Deustu C, 3:36. 3:36. Deustu A, 3:16. 3:16. Ondarru B, 3:41. 3:41.
14, 14, 28, 14, 18, 28. Deustu A, Amabi, 48, 02. 12, 48, 02. Ondarru B, 14, 98. 14, 31, 88. Lehenengotik hirugarrenera, laugarren pizutik espaziora, metro karratuetatik kilometroetara. Ezer ezatiko zotasunera, txikitasunetik handitasunera, ametzetatik errealitatera. Eskuak altxatu zera bakiak, eskuak batu zera ikiak, eskuak nahaztu zabaldua. Kukutza bihotz bat gure gaurrean, hutsa betetzen duena. Taupadaka esnatuz geldirik gaudenak, Taupadaka esnatuz lotan gaudenak. taupada bakoitzaz, kolorez zati zuri beltza. Taupada bakoitzaz, irribarre bat. Taupada bakoitzaz, kolorez zati zuri beltza. Taupada bakoitzaz, irribarre bat. Ideiak bultzatu zera bakiak, ideiak batu zera ikiak, ideiak nahaztu zabaldua. Kukutza bihotz bat gure aurrean, indarrez betetzen gaituena. Taupadaka esnatuz etzita gaudenak, taupadaka esnatuz minduta gaudenak. Taupada bakoitzaz, kolorez zati zuri beltza. Taupada bakoitzaz, irribarre bat. Taupada bakoitzaz, kolorez zati zuri beltza. Taupada bakoitzaz, irribarre Kaixo, zenbat denbora ikusik gabe, zenbat gau, zenbat lau, taretan zugalde, zaikazu zer berri, nola dau, egunerokotasunaren irudia hau bilatzen zaitut gaur, 10 urteko hau, zaunkaka datoz, diru munipaltza, kopatik hartzen, fenomeno, zeti zuen alde, eskutik helduta daude raptarrek alde. Beti berdin, hala ere ezberdin, goitik berata, gora beti, hainbat kultura batutak barruan, erreke erreari emateko bultza, ametsak lortzeko konpromesua, zutik irauntzeko gogortasuna, okupa bidea, zuzena zurea, bezalauken kontrako joka bidea. Okupazioa jarrera osoa berreskuratu pertsona bat, etxe bat, kapitalaren menpeko mundu honetan, hamar jabedun baina gutxi dira, zer, hemen dikitza, errekaldetik, bihotzez eta deia sinesten, zenbat urteko txabarruan, pikota gogor utxikun kutsa. Taupadaka esnatuz geldirik gaudenak, taupadaka esnatuz lotan gaudenak. Taupadaka esnatuz etzita gaudenak, taupadaka esnatuz minduta gaudenak. Taupadaka esnatuz geldirik gaudenak, taupadaka esnatuz lotan gaudenak. Taupadaka esnatuz etzita gaudenak, taupadaka esnatuz minduta gaudenak.
zoidurak arrai bide pertsonalak zaio